eta bestetik berriz, azken urte honetan, bikote beldurgarria osatzen ari diren bi... Irujo gerantzun dio, Berasaluzeren sakeari, Beroitzen pilotaka da, Beginoren ondoren, eta dagoeneko denek pilotaka da, bana behintzat jo dute. Artekari ezer diote, Josean? Gorri kantatzen nahi ditu, baina nik uste paretxu nahi dela, ez talde handik. Azze zartada eman dio Irujok, ongi Berasaluze, pilota txar bat kendu dio, Beginori, eta hor, errebote garbia, ikaragarria. Hiru pilotaka da jo ditu, sakeari erantzun ez lehenbizikoa, gero ezkerraide ikaragarria, eta gero errebotera, eta orain berriz oso ongi sartu. Balbigarrena eta Xala eta Zubieta. Beroitz. Bi pilota jo ditu tantonetan, eta biak era. Irujok eta Beroitzek, González eta Laskurainen kontra Pablok eta Aritzek. Beroitzek eraman, atzera Beginok, boleaz. Irujo kenduz gainera, atzera Aritzek. Eraman Beroitzek, Pablo txokoan ezin hobeto utzitako, zoragarria benetan. Dotorea izan da, Nola estetikokita, nola, zoragarria izan da. Hori da, egokitasuna. Sakean naita atera du erdira, eta Beroitz, lau eta bat. Jaso du hori, Berasolazeri erori egin zaio, baina oso ongi moldatu da Begino. Irujo. Erki. Jaso, Beginok. Txokora Andaritz eta bikaina atzeratu du ezkerrez ere. Errebote ingurura, handik Beroitzek eraman. Pablo. Jartzea kosta zaio. Gantxoa zoragarria, ikaragarria. 5 eta bat, azteak begiratu ere ez diote egin eta... Bikote hau ikustea, baite Irujo eta Beroize, baina bikote hau ikustea, gozatu, hola jogatzen duenen batek jota beste. Baina? Motxelan zen Beroiz hasiek, eta ikizan dekena, lehenko nesan ziren, nik ikusi partidu, lehenkokoa, baina ala hasiote zan. Duda xamarrean hasi zuan, bai. Urte bete bazen makik, profesionaletan da ia partidu importante jo hau da zetorrek, eta ia oso gora bera gutxiko mutile gainera, eta maten dik, indaun behar lukela baino baki, bete... Azze ezkerka da Irujorena saietxetik, eraman Beginok, bolea luzea orain, Jaso Pablo, gosongi. Beroitz! Orain goan, erki gozatu du. Seiterdian pumpa reboteko zulotik. Emantzio. Ezin eran. Boleaz erantzun dio Pablok. Ez da sartu. Sartzeko bazuen ba. Bederatzi terditik. Ongi Aritz. Ematea, Hori da, gozo ematea. Irujo, erritmoa bera, jarri nahi du, eta oraingoan Pablo Gorzabalean pilota onna galdu du. Lauterdian pumpa, luze atera du, eta gaizto, eraman Begino. Irujo. Azkerrez indarrean, eraman Pablo, horrere sartu eginda, Jaso Pablo. Keinu. Atzera Beroitzek. Horratzeak atorri eta pilatu zaio, baina eraman beharko pelota galdudik. Gorriek. Urdinak aurretik dira. Eta orain ikaragarria eman dio Beginok, lekutara joango zen hori. Badoa joan. Pablok sartzea erabaki du. Sotamanoa orain. Eta Beroitzek eramateko pilota, txapapera. Tok. Urte bete eta 4 hilabete besterik ez darama profesionaletan, eta normala ikusten
dute presioak eragitea, gero materiala, aurka duten bikotea, gauza asko dira. Eta gero favoriton papel hori ez tekona, eta hiru jogin jokauta, eta... Orain, Aritzei beste pilota garbi bat galdu du. Eraman Pablok. Hiru jokien tartera, eutsi Aritzei. Eroritako pilota ongi moldatu da hor. Beste zenbait aurrelariren orain Pablo izan da erasoan galdu duena, eta esateran indoan beste zenbait. Eraman Pablok, Beroitz. Jaso, Beginok, Irujo. Seiterditik, ezin Beginok. Bestela atera du Juanek, Pablok boleaz. Ez du eramaterik izan, ez zaio eskuan behar bezala sartu. Eta Josean, Irujori dagokionez, arau berriak ez dik aldaketa hundirik ekarri, orain ere luze ateratzera, luze eta arro ateratzera joaten duk. Bai, hortik kentzea zaila, baina nik ez zada gustatzen Irujo bezalako pelotaria, golpeko pelotaria, dola sakatzea. Pilota aldatu dute, Berasaluzek eta Beginok, atera du Pablok. Ez da aldaketarik. 7 eta 9. Keinu, Pablok, labur xamar geratu zaio Beginori. Eraman, Begino ez, Beroitz, ezkerrez, aprobetxatu gabe. Eta are eskasagoa izan da Beginoren ezkerkada. Bolea, Eraman Pablok, atzera Irujok. Guai ontan bai, hemen atzete erantzun aparta, emantzio. Atzera Beroitzek. Berasaluze. Ongi Beroitz, biurri, Jaso, Aritz Begino. Irujo. Lautik atzera zituen oinak. Baina kontutan hartu behar da, egindako 9 tantoetatik 3 sakearen bitartez izan direla, eta eramateko sakeak izan dira denak ere. Pablo gozakaitz horrere. Tanto izan da, lekutxo. Horrein ikusiko dugu. Hemen gaizki gozatzen, izan da, eta horre buru botatzen dik, eta hor. Pabloren sakea, erdira nahita. Beroitz, atzera. Eraman Begino. Irujo. Bien tartera, Jaso Pablok. Moztu berriz ere oso ongi Berasaluze aurreratu eta Sotamano sartu da. Txokora, Arroxamar. Txokora. Irujo. Ezkerrez Ormabikoa, ez zainona, ireki, Pablok, Jaso Juanek. Eta Aritzen ezkerka da arro egia. Amaik. Eraman Beginok. Horre, sartu eginda Juan, ez zuen aproposa baina, eta gero Pablo gere pilota ona galdu du.